Bueno, kortesiazko 5 minutuak itxoin ditugu eta hoi bezala ikergazten programa estua daukagu, beraz, gehiago luzatu gabe, hasiera emango diogu gaur arratsaldeko saioari. Hiru hitzaldi edukiko ditugu areto honetan eta uste denak nahikoa interesgarria dela guztiontzat. Lehenengo hitzaldian Clariah-eusi buruz hitz egingo digute, ikertzeko molde berrien azpiegiturari buruz, izane argi dago teknologia berriek ekarri dizkigutela gauzak egiteko modu berriak, eta askotan oso astunak izan dian lanak arindu egin dizkigutela, eta albidetu digutela, leheno planteatu ere egiten ez genituen ikerketa galderak egitea eta erantzunak ematea, ez? Orduan, bueno, nik uste tren hori baliatu behar dugula, ez? Eta tren horren barruan sortzen da Clariah-eus, ez? Giza eta gizarte zientzietan euskeratik eta euskeraz ikerketa egiteko baliabideak batzen dituen azpiegitura. Izan ere hemen gaudenontzat ezin egokiagoa den azpiegitura. Tresna honi esker, azken finean, aukera daukagu modu erraz batean edo, Europa osoan zehar garatu diren baliabideak erabiltzeko, ez? Bestela izan etziteken bezala, proiektu honetan daude HiTZ hizkuntza teknologiako Euskal Zentroa, ez? Euskal Herriko Unibertsitateko Ixa eta Olab ikerketa taldeek osatzen dutena, eta baita, ez? Orain LP, ez? Adimen artifizialeko langunea. Orduan, bi erakunde horietako ordezkariak izango ditugu Clariah proiektua aurkezten, ez? Izan ere, 3 aurkezle izango ditugu, ez? Horien artean, Begoña Altuna eta Nayla Escribano HiTZ zentroko ikertzaileak dira, hizkuntzalariak dira bilek eta hizkuntzaren prozesamenduan egiten dute lan, eta hoiekin batera arituko da Xabier Sarasola, oraiko ikertzailea dena eta ahotsaren prozesamenduan lan egiten duena, ez? Beraz, ikuspuntu desberdinak eskainiko dizkigute. Orduan, uste beste gabe honena behaiei bide ematea dela eta bueno, ikusten duzuen ez nahiko sugerentea da izenburua bera, ez? Ikertzeko molde berrien azpiegitura, molde berriak zer diren ikusiko du, eta bueno, saretik mundura elkarlanean. Sarea hitza asko landuko dugu hemen. Lehendabizi definituko dugu guretzat azpiegitura bat zer den. Eta ikusten duzuen ez hor, gehien bat da, elkarren artean konektatuta dauden entitateen edo zeren sarea. Zergatik interkonexioa ez delako egitura jerarkikoa, ez dago goian bat edo garrantzitsuena den elementu edo entitate bat eta gero besteak antolatzen dira azpitik, ez. Denak daude interkonektatuta beharren arabera. Goazen ikustera zehazki zer dagoen Clariah-eus honetan. Orduan, ikusten duzuenez 4 koloretako elementuak daude sare honetan. Badaude tresnak, baliabideak, adituak, eta erdian hor, behar izanen arabera edo, konektatu dugu edo sartu dugu erabiltzailea. Erabiltzaileak, eta erabiltzaileak gu guztiok izan gaitezke, aukera izango du sarean dauden baliabide, tresna eta adituekin lan egin ahal izateko. Orduan, berez, giza eta gizarte zientziak euskaratik eta euskaraz egiteko sarea da. Honek ez du esan nahi, hemen beste zientzia batzuetakoak zaudetenik, eta zuek ez duzuenik hemendik abantailarik aterako. Baina, bueno, hasieran, zentratu gara, historia, hizkuntzalaritza, zuzenbidea, soziologia, eta giza eta gizarte zientzia horietan, baina gero zabalduko dugu. Hemen, Clariah-eusen ezaugarri nagusia da, hizkuntza daukala ardatz, euskera daukala ardatz. Eta, bueno, hor aldamen, irudian diaren aldeetan ikusi dezakezue, gure asmoa dela, testuak, testu berriak, testu zaharrak, prentsa, eskola, testu inguruko testuak, baita sinema, antzerkia, artelanak, ahotsa, testigantzak lantzeko edo egitura sortzea. Berriro ere, hau oso elkarlanetik eta ulertzen dugun sarea da, eta horregatik jarraitzen ditu 12 printzipioak edo ingelesez FAIR printzipioak. Eta orduan, erabiltzaileak aukera izango du baliabide edo tresna bat hartu, moldatu, aztertu, biztaratu eta iraunarazteko. Hau da, saretik lortuko duena, gero berriro halko du igo sarera eta besteekin elkarbanatu eta iraunarazi. Hau ere oso garrantzitsua da zientzian, askotan zaharkituta geratzen delako egindako lana, edo dagoeneko ez dugulako topatzen jatorrizko artxibo hori, edo non zegoen hau, bueno, Clariah-eusek hori gordeko du. Orduan, honetan oinarrituta, gure eskaintza, hasierako eskaintza behintzat da, testuen eta ahotsaren prozesamendurako tresnak, datuak eskuratzeko tresnak, korpusak eta datu multzoak, aholkularitza, eta hemen sartzen dira adituak, ez da, adituak tresna bezala erabiltzen ditugula, digitalerako formakuntza, hau da, tresna eta baliabide hauei etekinik handiena ateratzeko horretarako formakuntza, eta hori guztia elkarbanatzeko azpiegitura. Clariah-eus hitzek proposatu zuen, laburbilduz, ze oso prozesu luzea izan da, baina, bueno, esan dezagun hitz dela hizkuntza teknologiako zentroa dela gidaria momentu honetan, baina hortren horretan ikusten duzue zenbat taldeek sinatu duten dagoeneko atxikimendua. Zuetako asko ja bazarete talde hauetakoak, hor dago elebilab, Iker soziolinguistika klusterra, UEU, Elhuyar, gogo elebiduna, giza eskubideen katedra, eta agian zuek ere izan zaitezke hurrengoak. Guztira, 125 ikertzailek erakutsi dute atxikimendua. Agian ez zaizue oso kopuru handia iruditzen, baina antzeko esperientzia egin zen Espainiako estatu mailan, eta Espainiako estatuan 7 milioi pertsona bizi dira, eta 700 pertsona inguruk, 700 ikertzaile inguruk sinatu zuten atxikimendua. Beraz, euskarak daukan komunitatea ez da ontzaren gauerdiko estula. Bueno, eta hau guztia, gaur egun, Eusko Jaurlaritzak, EHUk, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak laguntzen dute diruz. Dena den, Clariah-eus nebulosa horretan edo elementu bat baino ez da. Osa, Clariah-eus bere horretan, bere sare horretan, da unibertso osoaren zati txiki bat. Horri ikusten dituzue CLARIN eta DARIAH. CLARIN eta DARIAH dira Europako bi azpiegitura. Dira Europar Batasunak multzatutako bi azpiegitura giza eta gizarte zientzietan ikerkuntza egiteko, eta beti bezala tresnak eta baliabideak eskura jartzeko, eta barrez. Orduan, Clariah-eus izango da hoietarako giltza. Clariah-eusen sartuz gero, eta denak zaudete barruan hemen egoteagatik bakarrik, bai, horrek emango digu aukera Europan egin diren tresnak eta baliabideak berrerabilia ahal izateko. Orduan, CLARIN da Common Language Resources and Technology Infrastructure, Europako azpiegitura bat da, esan dugun moduan, eta gehien bat hizkuntzari lotutako tresnak eta prozesu digitalak eta eskaintzen ditu. DARIAH ordea gehiago da baliabideen datu base bat. Gehiago da katalogoak, korpusak, bildumak, eskaintzen dituen azpiegitura bat. Eta artean eta ikusentzunezkoetan eta irudizko gauzetan pisu handiagoa du. Bueno, esan dudan bezala Clariah-eus da hoietan sartzeko giltza. Gezi batekin, Euskal Herritik ateratzen den geziarekin erakusten dugu gurea Europarrek erabilia izango dutela eta guk Europan sortutakoa erabilia izango dugu. Hor jartzen du azpititulu horretan Espainiak sartzeko akordioa onartu duelako. Labur-labur, egitura hauetan sartzeko hitzarmena estatu mailan sinatzen da. Orduan, gu Espainiaren menpe gaude honetan, eta Espainiak sinatu duen akordioa, gu ja sartzen ari gara oraintxe bertan. Bueno, hemen magia da, bai CLARINek eta bai DARIAH daukatela webgune bat. Orduan, webgune horretan egongo dira eskura ditugun tresna guztiak. Eta guk ere webgune horiek elikatuko ditugu. Gainera, katalogoaz gain badauka esperientzia positiboen atal bat, eta ezagutu ahal izango ditugu beste ikertzaile batzuk, eta horiekin elkarlana sustatu ahal izango dugu. Eta bueno, klik batez ikusiko dugu oraintxe zeitxura daukan katalogoak. Orduan, hemen hautatu dut hizkuntza, euskera, bask. Eta orduan, ikusten duzuenez, hemen CLARINen bertan euskera prozesatzeko edo euskerari buruz zerbait daukan 525 baliabide dagoeneko. Nik uste dut kopuru majoa dela, besterik ez esateagatik. Bueno, hau izan da sarrera, eta orain Nayla etorriko da, eta Naylak aurkeztuko digu kasu bat arrakastatxua izan dena, hizkuntza, idatzizko testuen prozesamenduan, bale? Mesedez, Nayla. Bale, eskerrik asko bego, arratsaldeon guztioi. Bai, nik azalduko dizuet nola egiten dugun testuen prozesamendua CLARIAH-eusen konkretuki, eta, bueno, horretarako ikusiko dugu CLARIAH orokorreko baliabide bat adibide bezala, eta nola egokitu dugun euskararako eta CLARIAH-eusen sartzeko. Orduan, baliabide orokorra hau da Parlament Europar Legebiltzarretarako transkripzioak biltzen dituen proiektu bat. Oraingo 17 Europar Legebiltzarretako transkripzioak biltzen ditu, eta guztiak daude, begok esan duen bezala, errepositorio batean bilduta, formatu berean, eta guztiontzat eskuragarri. Gainera informazio linguistikoa dauka notatuta eta bestelako metadatuak, eta haren helburua da Europarreko legebiltzar guztietako datuak konparagarri, ulergarri eta eskuragarri izatea gizartearentzako eta ikerkuntzarentzako. Hau izan da lehenengo fasea parlament bat, eta orain gaude parlamenten bigarren fasean, urte honetan amaitzeko prest dagoena, eta hizkuntza gehiago eta legebiltzar gehiago gehitu nahi ditugu, adibidez, Eusko Legebiltzarra eta, bueno, baita ere prozesaketa eta berriak, machine learning eta horrelako gauzak. Eta parlamenten barruan, esan dudan bezala, Eusko Legebiltzarreko saioen transkripzioak ere bildu nahi izan ditugu, eta hauetako proiektu bat izan da BasqueParl, dena Eusko Legebiltzarreko saioen lehen korpus publiko masiboa. Dauka ja 14 milioi hitz, 40.000 parte hartzetan zehar, eta 7 urte baino gehiago batzen ditu bi legealditan, 2012tik 2020 arte. Hemen daukagu irudi bat erakusten duena zenbat parte hartze izan ditugun urte hauetan zehar, kontuan hartuta 2012an, 2016an eta 2020an hauteskundeak izan zirela. Eta zertarako balio du hau? Adibidez, guretzat, ikerkuntzarako, hizkuntza baliabideak eta teknologiak garatzeko, adibidez, testuen prozesamenduan, baina baita ere ikuspuntu desberdinetatik diskurtso politikoa aztertzeko, kazetaritzatik, politologiatik, soziolinguistikatik eta bar. Eta adibidez, gaur ikusi dugun bezala, code switchinga ere aztertu ahal izango dugu. Eta gizartearentzako ere garrantzitsua da guk alderdien eta politikarien ekintzak jarraitzeko, eta, bueno, ebaluatzeko haien jokaera eta haiengan espero dugunarekin alderatzeko. Eta noski, Clariah-eusen sartzeko, beste legebiltzarrekin, Europar legebiltzarrekin alderatu dezagun, eta guztia plataforma publiko batean eta, bueno, eskuragarri batean datu guzti hauek eskaintzeko. Hemen daukagu gure korpusaren BasqueParlaren parte hartze baten paragrafo bat. Korpusa paragrafotan dago banatuta, eta ikusten duzun bezala bi hizkuntza ofizialak erabiltzen dira, ez dut esango maiz, baina batzutan. Orduan, korpus masiboa denez hizkuntza identifikatu behar izan dugu estatistikoki. Eta adibidez, gure eredu estatistikoak identifikatu du paragrafo honen hizkuntza probableena gaztelera izango dela. Honetaz gain, badaukagu ere metadatuak parte hartzeko, identifikatu dugun hizkuntza, baina ere data, parte hartzaren data, eta hizlariaren abizenak, alderdia, generoa eta jaiotzurtea. Eta, imaginatu dezakezuenez, datu guztiekin hainbat analizi masibo egin ditzakegu. Eta, bueno, ikusteko, erakutsiko ditut bakarrik analizi kuantitatibo batzuk. Adibidez, hizkuntzaren erabilera Eusko Legebiltzarrean urte guzti hauen zehar. Ikusi dezakegu, adibidez, euskara parte hartze gehienetan erabiltzen dela, gaztelera gehiago erabiltzen da, baina azkenean hitzen kopurua ez da, askoz gutxiagoa da. Eta hau da, hau gertatzen da, gaur ikusi dugun bezala, parte hartze gehienek dauzkatelako paragrafoak esaten dutela egunon, eskerrik asko eta bar, baina garrantzi handiena duen parte hartzeak gazteleraz egiten dira ia guztiak. Hau ikusi dezakegu baita ere alderdika, eta hemen berdina gertatzen da, ikusten dugu ezkerrean parte hartzeak eta eskuinean hitzetan, eta 100%koa jaisten da alderdi guztietan, eta aipagarriak dira EAJaren eta Elkarrekin Podemosen jaitsierak. Ikusi dezakegu Euskal Herria Bildu dela euskara gaztelera baino euskaraz gehiago egiten duen alderdi bakarra, eta portzentaiak ia parekoak dira. Eta gero, badago desberdintasun nabarmentsu bat alderdi abertzaleen eta ez abertzaleen artean. Beste ikuspuntu batetik, adibidez, generoarekin, ba, ikus dezakegu generoaren, osea, urte bakoitzaren hitz guztien artean emakumeak gero eta presentzia diskurtsibo gehiago hartu egin dutela 2012-tik 2020 arte. Eta, bueno, 2017-tik aurrera hitzen erdia baino gehiago emakumezkoak direla. Eta, bueno, honekin amaitzeko, badauzkagu hemen beste adibide bat, testuak nola prozesatu alditzakegun ikusteko, eskater text teknika batekin. Hemen, konparatu aldezakegu, ez dakit ondo ikusten den ala ez, baina vertikalean dauzkagu adibidez Euskal Herria Bilduren hitz maiztasuna eta horizontalean Partido Popularren hitz maiztasuna. Eta ikusi dezakegu, adibidez, EH Bilduren hitz karakteristikoak, top bat izango zirenak badira Espainiar, Katalunia, pentsio, finantza eta horrelakoak. Eta peperenak kooperatiba, deportibo, agrario, medikamento eta bar. Eta ere ikusi dezakegu diagonal bat egiten badugu zeintzuk diren bietan maiztasun berarekin ateratzen diren hitzak. Adibidez, matxista, militar, Iberdrola, tortura, Lomce, Garoña eta bar. Ba, bueno, hau da bakarrik adibide bat ikusteko zer egin dezakegun Clariah-eusen eta nola konparatu dezakegun beste legebiltzarrekin. Eta orain Xabier Sarasolak azalduko du nola egiten dugun ez testuen, baino hizketaren prozesamentua. Arratxaldeon, Nailak esan duen bezala, berak landu du datu base honetako testuarekin zer testu herramienta zetarako balio duten, eta ni sartuko naiz hizketaren prozesamenduarekin. Orduan, hizketaren prozesamenduak zer da? Seinale prozesamenduaren adar bat da lantzen duena bereziki giza hizketa, ez? Ahotsarekin soinu desberdinak atera dezakegu, baina da bereziki testu idatzia irakurtzen dugunean edo benetan hitz egiten dugunean testu bihurgarri batean. Ze adar nagusiak azalduko dizkizue eta adar asko ditu hizketaren prozesamendoa barrutik, baina datu base honetan erabili ditzakegun funtzioak gehien bat azalduko dizkizuet. Orduan lehenengo oso ezaguna da hizketaren sintesia, ez? Eta orduan hizketaren sintesiak hartzen du testu bat sarera moduan eta sare neuronal batek testu horretan oinarrituta sor dezake hizketa artifiziala testu hori irakurtzen duena, ez? Eta bueno, hemen badaukagu adibide bat. Kaixo, Iker Gazte 2023an gaude hizketaren prozesamenduari buruzko aurkezpen bat egiten. Bueno, orduan, testutik, ez, testu hori sartuta, zuzenean joan gaitezke PDF-a da. Beste klasiko bat, da hizketaren ezagutza, eta honetan, bueno, bide alderantzizko bidea, ez, hizketatik abiatuta, berriro sare neuronalak erabiliz, lor dezakegu esandakoaren transkripzioa daukan testua, ez? Clarian honetarako herramienta librea, integratu diren herramienta librea da BAS Web Services, hori erabiliko da estandar moduan transkripzioak egiteko eta hainbat hizkuntzetan, baina nik erakutsiko dizuet Elhuyarrek orairekin atera duen aditu tresna, ez? Euskeraz kalitateo behar hortzen duena, baina orain gozez da irekia eta ordainpekoa da, baina edo zeinek erabilezak eta seguruna Clarian linkak egongo dira bertara iristeko, ez? Hemen adibi bat erakutsiko dizuet, pixkat transkripzio bat nola ordezak egun, ez? Zagit ikusten den, transkripzioa? Ongi etorria. Hasiko gara beraz, lehenengo puntuarekin ondorengo ebazpenen berri ematea, alkatetzarenak eta zinegotzi ordezkarienak, 228 zenbakitik 628. Nahikoa, posideia ez, ikusten da, edozein humanitate digitaleko bideo edo multimediarako, lor dezakegu audiotik daukaguna, testura, gero Nairak egindako analizia gero testuaren gainean egiteko, ez, da basea, transkizio lortzeko material audiovisualetan. Eta beste adar nagusi bat ere da diarizazioa, eta diarizazioaren helburua da audio batean identifikatzea hizlari bakoitzak ze momentutan hitz egiten duen, identifikatzea hizlari bakoitzaren interbentzioak audioaren barruan. Orduan, nola erabiltzakegu erramienta hauek Clarian? Bueno, esan dakoa, lehenengo evidenteena izango zen azpitituluan lortu, testu hori analizatzeko alde batetik, baina baita ere adibidez bilaketak egiteko. Badaukagu datu base oso handi bat audiovisuala eta zuzenean testu bilaketak ohituta gaude asko, bilatzailetan testu moduan sartzea bilaketak, eta hori ikusentzunezko datu base batean zuzenan bilatzeko, lehenengo transkripzioak egin behar dira. Orduan, erabilgena ezake hizketa ezagutza, lortu azpitituluak eta testu bilaketak aplikatu azpititulu testuan, gainera ere lokalizatzen datu base, ikusentzunezko datu basean testu horren lokalizazioa, audioan ze zatitan dagoen gu bilatu nahi dugun testua esan da edo. Beste adibide bat izango zen azpititulatzea edo bikoizketa automatikoa lortzea, edozein hizkuntzatan, edozein hizkuntza erabiltzen duen ikuslek edo entzulek datu basea konsultatzeko. Irudian ikusten den bezala, ez gaitezke ikusentzunezko datu base batean Ixa hizkuntzan dagoena, hizketa ezagutza aplikatu Ixa hizkuntzako azpititulua lortzeko, itzulpen automatikoa aplikatu Ixatik hizkuntzara, eta hor jaukiko genituen azpititulu klasikoak, edonork ikusteko hori, baina joan gaitezke pauso bat haratago eta beste hizkuntza duen azpititulatatik lortu hizketa artifiziala, bikoizketa artifiziala lortzeko. Eta bueno, ere ben ikustuete adibide batzuk ekarri ditugu. Adimen artifiziala etengabe entzuten dugun hitz bat da, hasiera batean akaso arrotza zitzaigun hitz bat, nio gaur egun egunero erabiltzen dugun hitz bat da. Eta itzultzaile automatiko ere orain 10 urte ziur aski ez genduen kasi erabiltzen, eta gaur egun edozein webgune irakurtzen. Bueno, argi geratzen da, ez? Bueno, subtitulo klasikoak dira hauek izango ziren, euskaraz hitz egiten du, subtitulo gazteleraz, eta... Dial és una paraula que escoltem diàriament, i potser al principi se'ns feia estranya. No obstant això, avui dia és una paraula que utilitzem diàriament. Probablement, fa 10 anys apenas usàvem els traductors automàtics, i avui dia és una tecnologia... Catalanez eta baita ere. Is a word we hear every day, and maybe at first we were weird. Today, however, it is a word we use every day. Probably 10 years ago we just used automatic translators. Dial es una palabra que escuchamos a diario, y quizás en un principio se nos hacía extraña. Sin embargo, hoy en día es una palabra que utilizamos a diario. Probablemente hace 10 años apenas usábamos los traductores automáticos y hoy... Bikoizketa artifiziala... Bueno, hori konsultak egiteko, eta bar. Eta, azken aplikazioa, aipatu eten diarizazio erabiliz, bilatu ordez testua, igual interesatzen zaigu hizlari batek egindako interbentzioa bilatzea bereziki, ez? Eta bueno, diarizazioarekin klasifikatuko genuke datu basean noiz hitz egiten duen pertsona bakoitzak, hizlariak identifikatuta, eta bueno, bilaketak egin ditzake, orduan, bueno, eta osoraino orain Begoke bukatuko du. Bai, bueno, azken hitz hauetan helburua izango da erakustea Clariah-eusek zuen beharrak entzuten dituela. Hainbat aurkezpenetan entzun dut testuen prozesamendurako tresnak behar dituzuela, ze askoari zarete, pues igual oso dataset txikiekin, baina zenbatek esan du, eta horrengo urratxa da korpus handiagoa hartzea, ez? Gero, aipatu da ere testuen anonimizazioa behar zela, pues zaintzeko, adibidez, elkarrizketetako pertsonen identitatea, edo testu juridikoen anonimizazioa, testuak analizatzeko tresnak ere behar dituzuela esan duzue. Asko eta asko ari zaretenez elkarrizketak eta eztabaida taldeak eta haietan esaten dena aztertzen Xabierrek esplikatu duen bezala horren transkribak eta diarizazioa oso erosoa izan daiteke askorentzat. Dialektologian ere hau oso erabilgarria izan daiteke, ez hau bakarrik baizik eta beste tresna asko. Adibidez, komentatu genuen, adibidez, zaintza hitzaren maiztasunaren bum bat egon zela, ez, eta orduan hori, korpusetan arakatzen ikusi beharko genuke, ez, korpus diakronikoa hartu, eta ikusi nola biderkatu den erabilera. Edo adibidez, genero markarik gabekoen identifikazioa eta itzulpena, pues, egin daiteke, Clariah-eusek eskainiko dituen tresnekin edo. Apurka eta dituen laguntzaz, denei erantzungo diegu, edo zuek erantzungo diezue zuen behar izanei. Eta, bueno, labur bilduz, Clariah-eus euskeratik eta euskaraz ikertzen duten entzat da, hasiera honetan testua eta ahotsa prozesatzen hasiko gara, dena saiatuko gara eukitzen klik batean edoia, ahal dela doan eta bestela ikerketarako doan edo bestela agian hitzarmen bidez egongo da eskuragarri. Formakuntza eta aholkularitza ere eskainiko ditugu, hurrengo urratsa nola egin edo ez badakizue egongo gara. Europako baliabideak erabiliko ditugu, guk Europara bidaliko ditugu gure baliabideak eta tresnak, guk egingo ditugu ekarpenak. Eta, bueno, azaroaren amaieran Clariah-eus workshopa antolatuko dugu, bigarren workshopa. Workshopean aurkeztuko ditugu aurrerapen guztiak, orain arte egindakoak, baina zain gaude zuek ere zuen aurkezpenak eta zuen humanitate eta gizarte zientziatako lanak, zuen lanak entzuteko. Beraz, eskerrik asko. Eta orain agian juntatuko gara galderetarako denbora dago. Bueno, pues orduan, ziurre haientzat izango dituzuela niretzat baino galdera gehiago. Osea, eskerrik asko. Bueno, entzun dezuen bezala, oain tartetxe badaukagu galderentzat, ez dakit publikotik baute dauden galderaik. Bueno, lasai, ni baditut. Ah, bale, bale, lehentasuna publikoak dauka. Eskerrik asko, lez. Oso interesgarria eta eskerrik asko aurkezpenagatik, oso baliagarria iruditzen zait, galdera konkretua daukat hemen, eta hemendik kanpo ikerketa asko egiten da, ikerketa bietan adibidez gizarte zientzitan elkarrizketa asko egiten dira, grabatu egiten dira, gero transkribatu, eta bar, eta bar. Jadanik landuta dauden korpus horiek ari zarete biltzen eta edo zuek egitea duzuena da tresna eskaini gero lan hori errazteko. Biak. Baldin eta disponible jartzeko moduan badituzue horrelako datu baseak, grabaketak eta abar, guk emango dugu biltegiratzeko lekua. Eta orduan tresna guztiek edo baliabide guztiek eta katalogoan erakutsi bezala, ez dakit orain ja kataloga non zegoen, baina bueno, ez dakit, hemen bat zegoen. Adibidez, hau da korpus bat, eta orduan guk emango dugu biltegiratzeko lekua. Eta gero eukiko du horrelako orrialde estatiko bat, eta orduan edonork alko du deskargatu. Izan klik batekin, edo bestela baldin eta hitzarmen bat edo sinatu behar bada etika kontuengatik, anonimizazio kontuengatik, edo edo ba, datu apur bat delikatuak daudelako, ba, orduan egongo da ba, kontakturako hori, leku bat be bai. Bestea, eta zuk esan bezala, tresnak ere egongo dira. Nik orain ez dakit diarizazioaren inguruan, osea, euskarak enduta probatuko duguea, eta hemen diarization idatziz gero, pues adibidez, hemen badago baliabide bat, ez dakit zer den zehazki. Bestela, inor animatzen bada garatzera, ba, osea, eta publiko jartzera, ba, edonoren eskuetan egongo da hori. Eta gero, noski, igo zuen datasetak. Osea, gebiak. Besterik? Nik botako itxuetola... Barkatu. Ah, bale, barkatu. Alba da, Hizkuntzen arteko itzulpena eta azpititura eta hori guztiak. Eta dialektologia ere aipatu zute, orduan sortu zaiten galdera, bueno, lehenbizi, eskerrik asko, ez dut esan. Sortu zaidan galdera da, hizkuntzalda kortasuna kontuen hartu duzuen, demagun bat bizkaiera itxian, itzegin ezkeo, edo gipuzkera itxian, edo xiberura izkian, edo den alako itxian. Estandarretik, zenbat eta urrutiago edo hori ez dakit nola doan. Bai, gutxi, orain hori lantzen ari gara orain. Aditu herramienta ondo da bil, asko erabili da parlamentuko, asko probatu da parlamentuan, transkripzioa egiteko, baina parlamentuetan normalean, bueno, parlamentuan, eusko batuan hitz egiten da, baina eta orain ari gara lantzen herrietako dialektoekin eta transkripzioa hobetzen. Orduan, bueno, prozesuan dago, behindikan ez dago guztiukatu, baina bai, landu behar da bereziki, bestela ez da bilere. Bakarrik prestatu badezu batuan egiteko, ba, gero horaz abituzu. Barkatu, niri oso argi geratu, igozuen datasetak esan dezu ez? Pentsatzen den oski, igozuen datasetak, anonimizatuak balima daude, baimena jasota balima daude, eta bar. Baina, baliagarria den azpiegitura edo ez, argitalpenekin batera joan daitezken, iturburu datuak adibidez, eskuragarri jartzeko ere, irutu zait, bazutela identifikatzaile digital bat, permanente izango da pentsatzen dut, ez dakit OSF bezalako plataformen ordezko izan daiteken, edo ez den horretarako eta beste zerbait den. Efectivamente, nik uste dut, bueno, jakin badakit denak eukiko duela hori esteka finko bat, beste plataformen gehigarria da. Osea, beti, Clarian edo CLARIN edo DARIAH jartzeak ez dukentzen beste leku batzuetan jartzeko, orduan ez euki beldurrik. Eta dataset, osea, berez egia da, DARIAH ez direla hain fiskalak eta iturburu datuak komatxo artean edonola igo daitezkela, baina adibidez CLARINek badauka interoperabilidadearekin insistentzia handia. Orduan, igotzen den guztiak egon behar du TEI formatuan edo bestela antzeko formatuetan gero integratuta dauden tresnetan erabilia alizateko. Orduan, baina bestela ere formatu konbersore bat sortzea ere badaukagu buruan, Osak, izan diteke aukera bat, ez argitalpen batean iturburu datuak eskatzen direnean, datu horiek argitaratzeko plataforma diteke hau. Bai, hori, bermatuko du biltegiratze establea edo egonkorra. Eskerrik asko. Bueno, botako ditut, jake. Nitut bi galdera oso zehatz eta batola orokoragoa. Bata, Naylak aurkeztu duen erabilera kasuan, ez? Kuriosidadez, esan duzu parlamentuan parte hartzen generoa aztertu duzuela. Zertan oinarrituta indezu hori, adibidez, euskerazko diskurtsoan, ez da hori hain erreza, ez dakit nola... A ber, non dago... Hemen, a ber, esaten duzu hemengo grafikan. Hauek dira urtero egiten ematen diren hitz guztien portzentaiak bakarrik, osea... Ja, baina, zue badaukazue etikatu metadatuetan. Bai. Bale, hori zan nire galdera, ber... Bai, hartu ditugu izlare guztiak eta... Bale, metadatuetatik. Bai. Hau bakarrik da, baliabidea... erakusteko zenbat datu dituen eta zertarako balio duen, baina analizi hauek zuek egiteko dira analizi kualitatiboak. Galdera orokorra pixka doa zuek egiteko hortatik, ez? Osea, Clariah eskintzen ditu aipatu ez zuen baliabideak eta, bueno, gero datuak ere. Baina, niri behintzat, faltatu zait aurkezpenean, ikustea ze kostu daukan, ez? Hori guztia egin daiteke, ez? Baina, ni jartzen naiz gizarte zientzietako ikerlari baten paperean, baina hori guztia egiteko ze ezagutza behar dut edo ze, ez? Nola moldan egiteke, ze zailtasun, ze pixka bat hortikan. Oso galdera pertinentea da. Orain, Mikel Iruzkietak bezala erantzungo dizut, eta baina labur. Eta egiten dugun guztia, Clariah-euserako ere egiten dugu. Hau da, adibidez, dataset bat, osea, artikulo bat idazteko egiten dugu datu bilketa bat, eta datu... oiek publiko jar daitezke, orduan gogoratu behar dugu CLARIN edo DARIAH ere igotzea. Batzutan, osea, dauden moduan igo daitezke, eta kasu horretan, pues jazta. Gogoratu behar dugu, osea, kostu txikiena daukanean da, Clariah-eusera igo behar ditugula gogoratzea. Geroz, eta normala da zuke adierazi duzun, kezka edo, hori formatu aldaketa edo behar bada, aldela guere saiatuko gara Clariah-eusetik guk beharko ditugunez, igual script batzuk oso, osea, pausuz pausua azalduta, eskuragarri jartzen. Orduan, baldin eta badituzu testu batzuk, Excel batean antolatuta, nola bihurtu horiek, bueno, pues, zabaldu terminal bat, osea, guk beharko dugunez gero ere eskura jarriko dugu. Ez pentsa, nik, elebilabekoek baino askoz ere gehiago dakidanik programatzen adibidez, edo beste literaturako talde batekoek baino gehiago. Baina, uste, justu, ez da zula erabat erantzunik esaten hon, hori baliabideak igotzeko, baina, osea, jendeak ikerketak egin nahi izango ditu, ez? Gizarte zientzian sortzen diren galderei erantzuna izango dira, zuek erakutsi dituzuen adibideetan bezala, ez? Beste tresna horiek erabiltzeak, ez? Zer, ez datuak igotzea bai. Bale, CLARINen sartuz gero, osea, joango gara osatzen, language resources dago hemen, eta easy to use language resources. Eta orduan batzuetan, interfazea dago zuzenean, hemen tools dago, eta orduan, ona igotzen duzu testua gordin, bueno, hemen pila bat agertzen dira ez, baina hemen testua dago gordin, osea, igotzen duzu gordin, eta adibidez, analizi morfosintaktikoa egiten dizu, ezer jakin gabe. Eta bestela, saiatuko gara, jakin behar bada zerbait, guk esaten zehazki, behintzat Clariah-eus barruko gauzetan, ze demonio egin behar den, bai. Osea, baina egongo dira horrelako tresnak ere bai, eta hemengo tresna batzuk ja dagoeneko euskerarako badaude. Bueno, eskerrik asko, urrengo galderak gero, gehiago luzatu gabe, eskerrak emango dizkigu eta urrengo aurkezpenari bide emango diogu.